Kaixo, material honen helburua da ikastetxeetan egingo diren lanbide orientaziorako jarduerak ezagutzea. Bertan, batzuetan, STEAM profesionalak parte hartuko duzuelako eta jakin dezazuten zer nolako jarduerak egingo diren eta zein izango da zuen rola jarduera hauetan. Sarrera bat egingo dugu guzti hau azaltzeko, ikastetxeetan egingo diren jarduerak azalduko ditugu eta ondoren jarduera konkretuen batzuen deskribapena, konkretuki zuek parte hartuko dituzuen jardueretan. Jakinda baita ere, jarduera proposamen bat egiten diegula ikastetxeei eta gero ikastetxeek hauek moldatu edo aldatu ditzaketela. Beraz, saio honen helburua da ikastetxeek egingo dituzten jarduerak ezagutzea bere orokortasunean eta zuen rola zein izango den ondo azaltzea, prestakuntza honen parte bat. Ikastetxeek lanbide orientaziorako jarduera desberdinak aurrera eramango dituzte ikasturtean zehar. Beraien helburua da ikasleek beraien ezagutza hobetzea, beraien trebetasunak zeintzuk diren edo zeintzuk garatu daitezken ondo ulertzea eta lanbide bokazioak zeintzuk diren identifikatzea edo zeintzuk diren beraien lehentasunaren inguruan hausnarketa bat egitea. Eta bestaldetik, STEM munduak aurkezten dituen eta eskaintzen dituen aukera desberdinak eta aukera profesionalak ezagutzera ematea. Galaxia programatik hainbat jarduera proposatu dizkiegu ikastetxeei. Hauek 3 bloketan banatuta daude. Lehendabiziko blokean ikasleen autoezagutza sustatzeko jarduerak daude. Bigarren bloke batean, STEM mundua ezagutzeko eta modu zabal batean ulertzeko hainbat jarduera proposatu dizkiegu. Eta azkenik, erabakia hartzeko beste jarduera bat proposatu diegu ikastetxeei. Zuei konkretuki STEM profesionalak bigarren blokean parte hartuko zenukete, STEM mundu hori ikasleek hobeto ezagutu dezaten. Helburua da STEM lanbideak eskaintzen dituzten aukera desberdinak modu hurbil eta lagungarri batean ikasle horiekin lantzea. Beharra ala nahia, hau da ikastetxeei proposatzen diegun jarduera bat. Bertan ikasleek egungo gizartean duten behar eta nahiei buruz eztabaidatu eta hausnartuko dute. Bertan helburua da bizitza duin eta jasangarria izateko gutxienezko premiak zeintzuk diren eztabaidatzea. Eta hori lortzen lagunduko diguten lanbideak identifikatzea. Ikasleek galderak egingo dizkiote bertan dagoen profesional edo profesionalei. Eta hauen rola izango litzateke beraien lanbideak gizartean egiten duen ekarpena azaldu, zertan laguntzen duten bizitza jasangarri eta kalitatezkoa eukitzera, eta baita ere adibidez ekonomia zirkular edo zero hondakin inguruan ze ekarpen egiten duten beraien lanbidetik. Energiarik ez hirian. Proposamen honetan eskatzen diegu ikasleei energi krisi baten aurrean jartzeko eta aztertzeko, hausnarketa egiteko, gaur egungo gizarteak zelako menpekotasuna dauka energia iturri desberdinen inguruan. Eta ze irtenbide edo zer egin dezakegu horrelako krisi bat suertatuko balitz. Horretarako baita ere, lanbide desberdinek zer esan desberdin edukiko lukete krisi honen aurrean. Jarduera honetan profesionalek beraien enpresetan, beraien lanbideetan energi iturri desberdinak azaldu ditzakete, zer nolako plantamentua edukiko luketen krisi baten aurrean, edo zer neurri hartzen dituzten krisi horiek aurretiz aurre ikusteko edo horrei aurre egiteko. Beste ikuspegi bat bilatu. Jarduera honetan eskatzen zaie ikasleei diseinu enpresa baten barne egotea, eta bertan ideiak sortu behar dituzte erronka hauei aurre egiteko. Konturatu behar dira jarduera honetan nola trebetasun desberdinek ekarpen garrantzitsuak egiten dituzte ideia sortzaile, berritzaileak aurrera eramateko. Nola disiplina ugariak elkarlanean aritu behar diren ideia hauek aurrera eramateko. Eta profesionalen rola kasu honetan da beraien egunerokotasunean nola sortzen diren ideia berritzaileak, nola taldean hitzetan lan egiten den erakustea eta nola profil eta trebetasun desberdinak garatzen joaten dira bizitzan zehar eta ekarpen guzti hauek baliagarriak diren ideia berritzaileak aurrera eramateko. Kolore guztietako lanbideak. Jarduera honetan ikaslegoari proposatzen diegu telebista saio batean egotea. Eta bertan, beraien iritzi eta pertzepzioen oinarrituta biztanleriaren analisi bat egitea.
Jardueraren helburua da STEM lanbideen eta arloen estereotipoen inguruan hausnarketa bat egitea. Ikustea nun agertzen diren eta zelan jasotzen ditugu. Eta hauen inguruan ikuspegi kritiko bat garatzea. Profesionalaren rola jarduera honetan izan daiteke adibidez, hasiera batean ikasleek asmatu behar dute zein den bera lanbidea galdera desberdinen bitartez. Ondoren, profesionalak galdera horiei erantzuna emango die bera lanbidea eta bere ibilbidea azalduz. Eta galdera horietan atera diren estereotipoen inguruan eta STEM arloei lotutako zuzenean horren inguruan hausnarketa eta eztabaida sortzea. Nire planeta gogokoena, STEM bokazioen galaxian bidaia. Jarduera honen helburua da ikasleen ezaugarri pertsonaletan oinarrituta STEM lanbideen mundua esploratzea. Horretarako dauden aukera profesional desberdinak eta ugariak ezagutarazi nahi ditugu. Zalantzak argitu eta guzti hau profesional hurbilen eskutik egin ahal izatea. Profesionalen rola kasu honetan da beraien burua aurkeztea, beraien ibilbidea zein izan den eta beraien lanbideei buruzko edozein informazio ikasleekin partekatzea, adibidez objektu baten bitartez aurkeztu dezakete beraien burua. Ikasleek lanbideen planetak aztertu ahala, profesionalek informazio hori zabaldu dezakete eta ikasleen zalantzei erantzun. Jardueren xehetasunak azaldu ondoren, laburbilduz, zuen rola jarduera honetan da lanbideak ikasleei hurbiltzea. Erakustea zelako anitzak diren lanbide hauek, bai taldeen ikuspuntutik, bai profilak, sektoreak edo testuinguruak. Eta zuen esperientzia eta ibilbidea ikasle horiekin partekatzea, eta haiek izan ditzaketen zalantzak edo kezkak erantzutea. Gertuko STEM profesionalak inspirazio iturri bat zarete ikasle hauentzat. Eskerrik asko.